Una
Eta hoi, santuari, arku betara. Udarixo, Antzolako herrixak aintzinetik ospatu izan da oroitzapen eta urteurrena, eta herri honetako herritxarekin osatutako konpainia baten ekintza ofizano jartzuna gogoratzeko alarde honen buruzat izan zuen eta Antzolako herri osoan eskariz. Kordobako Abderraman hirugarren mailu erregiak burua uste eta kezka haudixak enunzotzak Nafarroako Antxo lehena gartxezi, etxaiko gorrez osatutako ejertzito baten indarrez. Eta horrek, 1920 urtean gertauzak, Baldejungerako burrukia izena da. Ahaztu ezinezko burrukaldia izen zan, eta Nafarroako erregia, eta bere armadia, gantzai intentzia. Hala eta entzixak, bi ejertzituetako honenak inzialako, bakoitza, bere gordelekura abentatzia erabakize bat ezinbestia. Irabazletza zeuken mailuek eren burua, baina Udarixo, etzeban usaruan irau eren posa. Izan be, Antzolarrak bidiak zian ordurako. Nafarroako erregian estuazunen berri izan zeben, eta bazekixen egoeria oso larrixia zalabe. Eta mailua konfidantza zebitzela eta indartxu eta gogor egin zotzen gure herritxarrak. Batzukin, bestiak menpian hartu, mailu taldia erdizapuztuta lazeben. Ondoren, Baldejungerako burrukan, kristauei lapurtutako banderak eskuratu zituen, eta herri txuriak edo tradizioak minuanez, haren biko pixa gau hemen dauzkutzuen, bat balkoian eta bestia plazan, eta gaur egun Antzolako banderia be bada. Sancho Abarkak agintaukira iso zanean, etzitsuan ahaztu Antzolako konpainian zerbitzu bikaina. Eta erakuntzutxako injarra eta doria eskertu nahi zan, herriko etxian horman daon, azpiko, bi laurrenak emuzotzan Antzolako herrixai. Eskerraldian, eremu herrian gainean, urrezko kaliza ikusten da, eta gainean zilarrezko hostizia, eta albo bakoitzian, urrez nabarmendutako pinu berde bat. Eskumaldian berriz, eremu urdinean gainean, Marian izena, koro hau da, eta dana urrezkoa, eta albo bakoitzian, arbola txiki bat zilarrezko pitxarretan. Eta armarrixan behaldian, 3 hilaki herrixan. Armarrixan da leheneko 2000 laurena berriz, Gipuzkoako armarretxi jasotakoak dira, eta gaur ospakizun honekin ez dauke ze ikusirik. Horra, Udarixo, ekintza handik eta goguan garri baten
historizian laburpena, eta guztiz noble, eta guztiz lehia, aitortzen da herri honetako armarrixak historizia. Goguan izan, gogoz, eta bihotzez ospatzen dula Antzolarro urte hurren hau. Bai batefungerako oroitzapenak oraipatzeko, eta baitza Antzolarko herri nortasuna, eta independentzia baiestatzeko be. Goguan izan baitza, aberrixa, sigismenan baitzasunak, eta betidaniko askatasunegoa egarrixa, erutzitsuala orduko Antzolarrak burrukaldi hartan parte hartzea. Upe, herrixa arriskuan sentitzen dunean, aurre indi jaula erakusten dozku gertaera honen. Eta hemen, gaurko ospakizunan jatorrixa, hori Euskal Herrian dago, eta aitza Antzolan dago. Esaidazu, aitortzen dozu gure aberrixa. Berriz, galdetuko zu, aitortzen dozu gure aberrixa. Na, antarifu dolatak, bai, aitortzen dut. Eta berriz armaz menpiak edozula hartuko aitortzen dozu. Ana atahdu biadami al-hajumi ala daulitika faradatan akhra. Ez dugu gehiago herri honen kontra egingo. Gure herrixaz, armaz berriz edozula zapalduko zini dozkutzu. Ipe zinitzen dozut, zuena ez dula zapalduko.
dizkion. Lehenengo hilabetesko petaiziok prestatu kargatzeko kargatu armak apuntau zutu alderatu armak lehenengo kainoia zutu lehenengo hilabetesko petaiziok belaunekatu bigarren hilabetesko petaiziok prestatu kargatzeko kargatu armak apuntau zutu alderatu armak lehenengo hilabetesko petaiziok zutitxu bigarren kainoia zutu Atzaldeon, gau, bihotzez eskertu nahi du Patxi Azkarate. Abez batzako zuzenda isa. 50 urtez, musika bidez, gure herriko ondaria aberazten ibili dalako. Zure gidaritza bian, abez batzak emozioz bete da gure alardia. Zure pasioak eta lanak gure alardian soinu banda osau dabe. Eskerrik asko Patxi, musika bihotzetik bihotzera egutiarren.
Bai,